Da zego muta dago sasoi hartako zego muta. Zenbat ikasle zinen, neskak eta mutilak batera, ala ez? Bai, neskak eta mutilak nik uste dut da nintzen gozala lan, behintzet eusko eskolan. Gero herri egun ninez, neskenak, mutilinak. Baina hemen danok batera, eta gainera danak txikit jaundi, 14 urte harteko danak kuadralia baten. Orduan, gogorna ez zuan, guk erdeaz oin begitxi, esan egiten ez daule erabiltzen asko, hemen bat zer inguruen, nik adibidez Andriakin, umiekin, beti euskaraz egin bat. Ez segaitik, euskalduna zelako eta euskaraz ikesiotelako eta ez dutelako nahi galtzei, eta eroso sentitzen zelako. Eta euskaraz egin bat, beti, eta betxin beti euskaraz. Eta orduan, klar, jute ginean eskolara, guk erdeaz, berba bat bezgen gixan, eta tortzen zituen maistrak, Andere inoek tortzen zituen, Zamora digasko, Zamora Salamanca, eta neskak zetxuek, 2 urte eta 2 urte, alegitxak izan euskaraz, ez da berba bez. Eta anedota moduen edo, esan egin adok, nire anei 5 urte gaztiegu, 5 urte aldi gaukau, Jesusek ezagutzen, galdetu gutzen gurasuen izena. Eta bate, Basilio, Pedro, ez dakiz Alejandro, eta guri izaten Patxi. Patxi imautzen belarren dugu. Eta belarren dugu emon da, Dios, zelan dukun izena, erdeaz. Patxi barri du eta beste belarren dugu bat. Dios, azkenien ikusikon bezin da, mutiko horrekin zin da lazmau, eta nioen urte bete zaharrako neska joan, eta gainean neska alti zuan, fuerti zuan eskia, eta itziar, eta ari galdetu dutzen Andere nioen, maistriek, ordu maistri zate zuen, oina Andere nioen maistria, eta zaten, itziar, ¿cómo se llama el padre de Jesús? Besti bihurte jauan, ari zinutzen Jose, berazo maistri bainako neskie, eta zaharrako gazoan, eta pues no sé cómo se llama, pero todos le llamamos Patxi. Mañana quiero que me traigas por escrito el nombre de tu padre. Entonces una etxera, eta galdetu dutzen etxe izan dugu izan, da Patxi bai nik joi naut ezak izan Francisco Javier. Manda nariz, eta nik enaban sekulo entzun, ez Francisco Javierek ez sekulo bez, Patxi gola Patxi bera, eta alekeuko joan, orduan Franco denporan, Patxi izatakoan Franco ibe, eta igul burletan edo bilen edo, txea, baina ze pentsamentu ukikoan, emagotzaren belarnoko batzuk, kojones, horrengo bani usuan Francisco Javierrekin. Eta nire Andri eta Bazarrexen dituk bat, nire abesti Lorea ez da gizan, eta Maria Flor, eta dana euken izena aldatute, gero euskarera, baina idatziz ezin zen, ipeni Patxi.